Norekin ikusten duzu? Zuk ikusten duzu aukera badagoela aliantzak egiteko? Zein alderdiekin bai? Ez naiz obsesionatzen horrekin, ez? Ni nahiko nekatua nago eztabaida honetaz, porque da PNV-rena da guk leba, nik uste dut, ez dakit, ez dakit, bizitza osoa dara magu honetaz hitz egiten, ez? PNV bai, PNV ez, PNV bai. Egiten duguna hausnarketa da, beraio batuz. Beraiek ez dute arazorik batasuna egiteko. Hostia, Kataluniaren parean batasuna egiten dute, erregatea hartzen da, eta eta ja, ezkerrak duen arazoa da, kainita garela, eta gainera nahiko inkapazitatea handia daukagula akordiak egiteko, eta hori esaten duzu, joder, guk euki beharko genuke herri txiki honetan, apenas 3 milioi biztanle, ikusita zer daukagun parean, ardura nahiko hori esateko, joder, gutxienez aurre egiten badiago batuta, ez dakit aterako garen, baina eske gainera erdibituta atertzen bagera, ez dakit zer egingo dugu. Eta nik horrez dut bakarrik PNV sartzen. Sartzen du mundu guztia. PNV, Podemos, sindikatuak, mugimendua, mugimendu feminista, mundu herri proiektu bat jartzen dut horrek. Guk horren aldeko apustu egiten dugu, esaten dugu. Guzti hori artikulatu behar da horri aurre egiteko, ez? Ez dela posible? Igual ez da posible. Baina guk egiten dugun plantamentua da norbait herri honetan arduraz jokatu behar du. Eta guretzat asko erretzagoa da era partidistan jokatzea, hori guk beti esaten dugu. Guri etzaigu kostatzen gehiago esatea PNV neoliberala dela, politika neoliberalak ingo ditula, berriz ere traizionatuko dula herri hau, berriz ere eta horrekin lortuko dugu, PNV 2 puntu geistea, que tampoco, eta gu 2 puntu egotzea, que igual tampoco. Eta horren esate duzu, ongi, imaginatu dezagun, que PNV geisten da 2 diputatu, eta guk irazten du 2 diputatu. Eta? Berriz egiten du PSOE-rekin gobernu bat, daotea, eta guk dakagun angustiak akotzen artean da, bitartean herri hau, guten ari zaigula, kontzientzia nazionalean, maparen lurraldetasunaren inguruan, hizkuntzaren inguruan, pixkanaka, eta honek, igual da angustiak akotzen artean, ez? Arduratik egindako hausnarketa bat, eta da, herri honek behar du urgentziaz oxigenazio nazionalerako akordioak. Zeratik ebestrakuten zen. Eta hori da pixka, ez bada gertatzen, guk aurrera egingo dugu, beti egin dugu bezala, eta ezkerretik egingo dugu, eta blok historiko horrekin aurrera toiatuko dugu, eta hori hori izango da, ez nahiago dugu batasuna gotea. Ez badago, haizu, ez gera suizidatuko, ez gera jarraituko dugu gure bidea, baina guk uste dugu momentu historiko honetan importante izango zera. Aukerak ikusten ditugu eskasak. Hori ere da, eskasak. Baina apustu egin behar. Nik uste dut apustu egin behar.